Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Matelo bi, dia putzura erori. Ai! Matelo bat eta matelo bi, dia putzura erori. Ai! Ai, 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 amak baleki, altxalitzak epoliki. Ai, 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 aitak baleki, altxalitzak epoliki. La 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 Matelo, memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, melo. Matelo hiru eta matelo lau, bizigu eta makaiau. Au! Matelo hiru eta matelo lau, bizigu eta makaiau. Au! Au, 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 tirikitrau, marrazoak jangoa lau. Au, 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 tirikitrau, baleak iren txiko lau. La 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 Matelo bost eta matelo sei, beti herri ertan beste hei. Hei! Matelo bost eta matelo sei, beti herri ertan beste hei. Hei! Hei, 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 barre biei, tururu arrosko guztiei. Hei, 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 barre biei, tururu handiputz guztiei. La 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 Memelo. Matelo bat eta matelo bi, bia putzura erori. Ai! Matelo bat eta matelo bi, bia putzura erori. Ai! Ai, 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 amak baleki, altxalitzak epoliki. Ai, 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 aitak baleki, altxalitzak epoliki. La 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 Laster jakingo duzu. Zer, txanmagoaren truko bat egingo zuagian, ez? Lasai, printzesa, ez daukat nire bizitza arriskoa jarteko asmorik. Eta orduan? Makinista itxura triste baldatu nahi dut. Eta horretan lagundu behar didazu. Ja, zure jaskera berritu nahi duzu. Pixka bat modernizatu agian, ezta? Horrelako zerbait. Nazkalduta nago txan ordinarekin, eta zuk beste bat aurkitzen lagundu behar didazu. Baina, hau da tipo xelebrea, Makinista batek txano urdina eraman behar du, eta kitxo, baiez? Akabo hartabur itxura. Hemendik aurrera gizon handi eta respetagarriaren itxura izango dut. Pepillo, marinel txaparrotia ematen duzu, favorez? Zer moduz modelo eleganteago bat aukeratzen badut? Aspaldiko ministroa, Pepillo, antzinako ematen duzu. Exotikoagoa?
Begira, San Ferminetarako oso aproposa, edo inauteritarako besterik ez. Euskaldunagoa. Fernando amezketarrarentzako oso egokia. Baina ez zuretzat, Pepitxo, favorez. Sexiagoa? Pepitxo, Heidiren antza daukazu. Neska, zurekin ez dago asmatuko duenik. Gora Kakusai! Pepitxo kirtena! Oia loka bat ematen duzu. Laizter arrautza jartzen hasiko zara. Txindan uste maltzurra. Egunen batean harrapatuko zaitut eta orduan. Eta orduan ze. Mokoarekin eraso gingo didazu? Kokorikoko? Aizu, txixausain. Begira, hemen nik agitzen dute, Eta zer? Beldurtu egingo naizela uste duzu? Kokorikoko! Ala, begira, segituen alde egiten ez balin baduzu, udaltzainen dituko diet. Entzun diozue! Txintatxo bat ematen du? Txia! Zira, esan denok nerekin. Kakusai, kanpora! Kakusai, kanpora! Kakusai, kanpora! Ixo! Ondo da! Banoa, baina laizter itzuliko naiz. Otsoak oilategira itzultzen diren bezala. Gora Kakusa! Gora Kakusa! Azkenean alde egin du nazkante horrek, eskerrak. Ez kezkatu, Ginebra erregina. Hemen dago zu laguntzeko prest Arturo erregea. Pepillo, luma hori egin zuk ematen duzu Ginebra erregina, eta ez nik. Bukatu dira kontakiriak. Nire makinista txanoa berreskuratuko dut. Hori, jarri zure txano urdina, Eta begira, bide batez, ekarri hortxe dagoen kutxa hori, mesedez. Seguru zaude kutxa hau zozketarako dela? Ez duzu kasualitatez zure irudia aldatu nahiko, ala? Baiztera, begira, publiko artetik 4 ikazkin aukeratuko ditugu. Eta horretarako balio du traste honek. Ondo. Tira, ba ikustagun orduan nortzuk emango dioten jaten gaur gure peliperi. Hau, jende mordoa! Tira, pozten naiz. Talde gorriarekin hasiko gara, bai? Lehenengo partaidea. Ya ba... Eider Aranbarri! Etor dadila, favorez! Ja, Eider Aranbarri! Azkar, Eider! Animo! Etorri, Eider! Zer, ez daukazu jolasteko gogorik, ala? Bai, ala, tira bat zorionak, Zure lagunaren bilagoaz orain, bai? Ederki ba. Talde gorriko bigarren partaidea. Ja ba. Xavier Azpiazu! Haupa, Xavier! Etorri honela! Haupa, Xavier! Tira, Xavier, talde gorriko bigarren partaidea zea. Konten? Bai, ezta? Tira ba, talde gorria osatuta dugu eta orain talde urdina osatuko dugu. Ikustagun nortzuk izango dien talde urdineko partaidea. Ea. Katia Angoitia!
kaixo katia. Hola. Ikatz asko sartu beharko duzu Pelipek arrankatu dezan, Bai. Ados? Bai. Oso ondo, eta orain bigarren parteide ezagutuko dugu. Riki, mentxe daukat, zeragi. Ruben Arbeloa! Haupa, Ruben, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz ondo? Bai. Ikastati asko sartuko alduzu? Bai. Seguru baiet, ezagutzen ditugu gure 4 partaideak, gure 2 taldeak. Tira, lagunok taldeak osatuta ditugu eta gogoratu bizikleta zoragarri bat jokoan dagoela. Baina lehenago gauza prestatuko ditugu eta geroxeago lehiaketa antolatzera goaz. Gero arte! Guazen. Kaixo lagunak, arratsaldeon! Zer modu zaudete, ondo? Ederki, ni ere ez dino beto aizue. Begira nire fans batek ze opari egin didan. La Rosa Gorria. Nik lore guztiak maite ditut, Baina La Rosa Gorria niretzat guztiz maiteena da. Bera baita, lore guztietan poetikoena. Zein ederra. Ara, mai gainen utziko dut, eta Mirri eta Txiribit honen bila joango naiz. Azte nolako inbiria pasako duten hau ikusten dutenean. Aizue, bitartean zuek denok ondo zaindu nire lorea, Ados? Gero arte ba! Oraindik esaldi da nire lagunak hemendik esaldu? Eta nola joan dira ba, joperaz. Bi hoiek hor nonbait babukeriak egiten eta zuek hemen sai. Ez dago eskubiderik, ez dago eskubiderik. Baina lasai, Mirri hemen da, zuekin jolasteko prest. Ja, zertan egingo duen jolas. Wow! Kolore polita! Ze polita den! Nola kauza ja! Lilura harria! Eskerrik asko, Hortxoak, eskerrik asko! Banekien bihotzat maite dinduzuela, baina benetan. Honelako opari zamurrak unkitu egiten nau. Eskerrik asko, preziosoa, zarete, preziosoa. Ez da pentsaturik, ez diat
lorea mailan utziko ni pentsa. Baina, zertan ari babolio. Lori honi haurtxoek erreglatu zidatek. Jasa, txigiritan, laguna gaitu ezta? Eta ez diet atxarratu nahi, gaur bezalako egun posgarri batean. Arroza preziosori nirea duk. Txigiritan, entzun mesede, entzun denok. Nirea dela esan diat. Txigiritan, baina txineria dela, txigiritan. Jori erre sinula, idan da kantari, zerena... Baina, ze arraio egin duzuen nire lore kotxaduarekin? Begira nire atza, joperaz, arantza batek sistaintzidak. Ze atz eta ze bat txikitu egin duzuen nire lora gaixoa eta ondatu egin duzuen gaixoa. Eta gainera niri bizkarra moztun demonio! Lore kotxadua. Txibi, eta gainera, kontu bat esango dikat, Arroxa hori, ez zuan idea, nirea baixik. Nirea... Akabo eztabaida! Geldi! Mirri eta Txiribiton ez daukazue erremeriorik. Inolako araurik ere ez duzu errespetatzen zuen bio. Ela, txirrizpio, xaxerretu. Badakit segertatzen den. Egun osoa ematen duk, aholkuak eskaintzen. Hau egin behar da, beste hori ez da egin behar, hau honela, hori bestela. Jopelas, enziklopedia ematen duk, aholku enziklopedia, larruspe enziklopedia. Eta segertatzen da, hainbeste kontseilu, hainbeste aholku batzuk, ahaztu iten zeskiduk. Bai, beti babukeria beria esaten duk. Ai, aztu zait, ai, aztu zait. Ia Txiribiton, ia abesti dotorea dukori, ai, aztu zait. Ai, aztu zait, ai, aztu zait. Seguru txarra dudan dena azten zait. Ai, aztu zait, ai, aztu zait. Seguru txarra dudan dena azten zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, ero izait. Ai, ero izait. Ai, zebaldarra naizen dena erortzen zait. Ai, erori zait. Ai, erori zait. Ai, zebaldarra naizen dena erortzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, segindu zait. Ai, segindu zait. Ai, zenarratxan naizen dena segintzen zait. Ai, zikindu zait. Ai, zikindu zait. Ai, zenarratxa naizen dena zikintzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai.
ay, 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 ay. Ai, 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 ai. Ay, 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 ay. Ai, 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 ai. Ay, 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 ay. Kaixo! Kaixo! Ume bihurriak, beti uluka eta salapartaka. Baina, inork ez dik kasurik egin behar geltoki ziztrin honetan. Inork ere ez! Inork ere ez! Kontxo, Don Pepitxo! Hene bada, kakusai. Geldi hor arlotea, nora zoa zainazka? Amonaren etxera. Amonaren etxera. Txanagorritxo, etorri zaitez ona. Gaur neu izango nahi zure amonatxoa. Amona ez, utxoa ematen duzuzuk. Eta zuko jaloka. Pepitxo, egin kokoriko oso barregarria zarata. Kokoriko egiteko, demontre! Oso ondo, oinategiko errege izendatuko zaitut. Berriro! Gustukoa dut makinari ergelau, Pepitxo? Nor da geltoki ziztrin honetako nagusia? Jauna, zu, jauna! Osondo! Eta agintari gorena? Jauna, zu, jauna! Osondo! Hau da, mutila askarra! Sargento izendatuko zaitut! Edo ez hobe, sargento txuskero! Jauna, geltoki honetan zu bezalako pertsonaia ospetsu baten irudia falta da, jauna. Zer esan nahi duzu? Jauna, makinarekin erretratu bat egingo dizut, eta geltokiko paretarik handienean zintzirikatuko nuke, jauna. Bai? Ondo da. Prestatu tramankulua. Ar! Tira, jarri zuzen. Zuzen, burua gora. Jetxi sorbaldak. Begirada zintzoa. Eskua gora. Zabaldu hankak. Baina askira, atera behingo sargazkia. Bai, erne txoritxoari. Txoritxoari? Bai. Bai! Oinaloka alakoa. Arrapatzen dudanean kaka gingo du praketan bera. Koko! Gora kakusa. Pepitxo, etorri? Zer? Hemen ez dago inor? Seguru? Kartuzai joan da, Pepitxo. Etorri zaitez. Alde ginaldu. Ai, etorriko zea favorez? Bai. Ea, Pepitxo. etorri nerekin. Esan duzu jolastu. Ea, banoa. Begira. Hemen du talde urdina. Pila bat entrenatzen ibile eta gero finalerdiak egin behar ditugu. Baina lagunok badakizu, lehiaketan hasi aurretik gure partaideak zeintzu diren gogoratzea gustatzen zaigula. Adibidez, talde gorriko lehenengo partaidea Eider Aranbarri dugu. Eider, galderatxo bat egingo dizut. Zu onera programa ikustera baino zertara etorri zara? Jolastera? Tira, zorte ikaragarri auki duzu, zozketan ateratzen. Posten naiz, neska, posten naiz. Bigarren partaidea Xabier Azpiazu dugu, bai ez Xabier? Bai. Aizu, erantzuten nahi dute, zu honera zertara etorrizea. Programa ikustera, ala jolastera eta txirrinda eramatera. Jolastera eta txirrinda eramatera. Tira, ikustu duzu lagunok, talde gorrikoek garbi daukate txirrinda eraman nahi dutela, eta lortuko dute, nola ez? Txaloak beraientzako! Eta jakin dezagun nahi nortzuk gozatuko duten talde urdina. Hasteko Ruben Arbeloa, kaixo! Kaixo. Zemat urte dituzu? Behatzi. Bederatzi ondo, eta zer izan nahi duzuzuk ez zarenean?
Futbolaria. Futbolaria, ondo. Noren parekoa? Kovacevic. Kovacevic bezala? Ara, primera, oso ondo. Eta nor da gure bigarren partaidea talde urdinean? Katia Angoitia, kaixo? Kaixo. Zenbat urte dituzu, Katia? 10. 10, eta zer izan nahi duzuzu nagusia zarenean? Arkitekta. Arkitekta, ara. Beraz egingo diguzu egunen batean tren geltoki berri bat, ezta? Bai. Oso ondo, primeran, ezagutzen ditugu bitaldeak, eta gure Felipe besterik ez da falta. Ator, Felipe! Ja, betxe da, Felipe! Tira bat, sorte ondenei, eta besterik gabe, Eiderrekin hasiko gara, bai, Eider? Hartu zure lekua, eta hortxe dago zure lekua, eta animo, nahi duzunean! Venga, Eider! Haupa, Eider, animo! Hortxe, itaz pixka gehiokin! Lehenengoa, oso ondo! Bi! Ui, animo, Eider! Ia hirugarrengoi, hiru, oso ondo! Lau, ikaragarri, Eider! Bost, bikain! Ui, animo, Eider! Sei, ederki! Zazpi, etorri, Eider! Tira, Eider fini bida, zazpi sartu baititu, eta orain Xabierren txanda da, beraz, Xabier, hartu zure lekua, eta nahi duzunean, animo! Venga, Xavier! Opa, oso ondo azizea! Ondo! Bi, ederki! Hiru, ere! Lau! Ondo! Ui, animo, Xavier! Bost! Earte izea! Sei! Zazpi! Oso ondo! Zortzi! Bederatzi! Ui! Eta etorri, Xavier! Tira, Xabierre punteria fina dauka, sartu ditu. Orain eserri zaitezte banku horretan, eta talde urdinak zer egiten duen ikusiko dugu. Haupa urdinak, zuen txanda! Ia ba, neskarekin hasiko gara, bai, Katia? Hartu zure lekua, eta hasi Haupa, Katia, lasai! Bat! Ederki hasizea! Bi, oso ondo! Hiru! Ui, animo, Katia, venga! Venga, Katia! Lau, ederki! Bost, oso ondo aizea! Venga! Ui, hasi garren hori, sei, oso ondo! Bika, Katia! Ederki bat, Katiak 6 hartu ditu, eta orain Rubenen txanda da, beraz, Ruben, hortxe daukazu Venga, lekua, Ruben, eta hasi nahi animo! duzunean! Iepa! Animo, Ruben! Segi! Jarraitu lasai! Bat, oso ondo! Bi! Ondo! Hiru! Lau! Jesus model! Bost! Sei! Ederki aizea, Zazpi! Ui! Zortzi! Bederatzi! Ama! Haupa! Ederki! Etorri Ruben! Rubenek 10 sartu ditu, eta orain guazen danak aurrera, eta puntuak eta nola geratu den ikusiko dugu. Etorri, guazen danak aurrean jartzea, eta ikusten zagun lagunok. Talde gorriak hauxe egin du, Eiderrek 6, Eiderrek 7 sartu ditu, eta Xabierrek 10, beraz guztira 17 puntu dira. Zorion abiei, Eta zer gertatu da talde urdinarekin? Rubenek 10 ikazpuzketa sartu dituela, Katiak berriz 6, guztira 16, eta talde gorriak jokatuko du finala. Beraz, finalera gufuzmo bera, talde gorria, haupa! Aizue, baina badakizue hemen ez dijoala inor eskutxik, beraz, datoztela urdinentzako pariak, mesedez! Juhu! Haupa, hartu motxila derrak! Oso ondo! Tira balagunok, txirrinda bat jokoan dago, Ikusi nahi duzu zeinek irabaziko duen, da hori finalean, finalean, gero arte! Agur, guazen, ogazkoa! Zenbat aldiz esan dizuete, zenbat aldiz? Bi aldiz? Bi aldiz! 2000 aldiz esan dizuet gutxienez. Hori esan dian, ba? 2000 aldiz estatzen diton? Ba, polio. Mirri eta Txiribiton oso gaizki dago persona nagusien lepotik barre egitea. Oso gaizki!
kontxo. Txili baino, nazutago, okestiagu barredik egin. Zera, izatekotan irri barre, txiki, niño, morritz, triste bat besterik ez, Hola, mira, hola. Mirri eta txiribiton, baina gauza hundialenak, emakume gaxoak kalearen erdian, hankaz gora erortzen ikusi, eta laguntzera joan ordez, esterate bat barrez lehertzen hasi. Hankaz gora jauzi du jupala! Eta zer? Kuleroak ikusi zaizkia! Eta zer? Oize zulatuta zitia! Zulatuta? Kuleroak zulatuta? Tira, hori ez da nahiko arrazoia... Tira, hori ez da arrazoia barrez lehertzen azteko. Mirri eta txiribiton, oso gaizki dago, ez da barrerik egin behar. Ui, ai. Zer? Atzo zaharren kontura barre egiten, ez da? Ez, handereño panpoxa ez. Mirri txiribiton atzean dago. Ez gero niri bizkarra eman, Memelo! Erosiko dizkidazue zagar gorri goxo hauek, ez da? Sentitzen dut, baina ez daukagu dirurik orain. Ez dirurik, ez da fundamenturik ere. Tira, zue biok, hartu zagar gorri goxo bana, eta jan beldurri gabe. Eskuse mua mamonet, baina orain nola errementean zagarroiek ez zaizil gustatzen. Elefantea dieta egiten, tira, baina zuek hain moñoñoak zareten, ez? Oparitu egingo dizkizue. Tira, Mirri txiribiton, ezin dugu eskertxarrekoak izan. Opari egiten digunez, onartu egin beharko ditugu. Tira, jan, lotxari gabe, bai, jan. Txiribitonek jaten espadu? Euk eres. Jan, ala ez jan, hor dago koska. Ara, txirrizpeare. Ea, zuek zer diozue, jango ditugu, bai ala ez? Nola ez ez! Txikiak geratuko dira bestela. Bai! Zaudete. Aize, zuek ezagutzen alduzue atxo hau? Orduan, zagarrek kakauzaia badute, eta gure legunek egia badiote, atzo sarrori, intxortako maltzurra da. Kakusai maltzurra! Kakusai de abrua! Kakusai! Etxera eramateko bi hautagai ditugu, baina lehenengo gora ditzagun zeintzu diren bi hautagai horiek. Lehenengoa Eider Aranbarri dugu, berak 12 urte ditu eta oso garbi zeukan onera jolastera etorri dela, bai noski. Gainera, momentu hau zerbaitetarako aprobetxatu nahi du, ezta Eider? Norbait agurtu nahi alduzu? Nire ama. Zein? Nire ama. Zure ama, agurtuta geratzen da eta zorte hon Eider. Txaloa beretzako! Eta hemen dugu finaleko bigarren partaidea, Xabir Azpiazu Osinalde, 9 urte Agerresar baserrikoa. Baserria animaliz betea omen du. Oioak, behiak, zakurrak, behar badazo dantzariak ere bidaldiko dizkiogu. Eta bere klaseko lagunak agurtu nahi ditu, beraz, txalozta parrada bat berarentzat. Ezagutzen ditugu gure bizfinalistak eta Felipe, ator!
hartuko ditugu. Eta Aider, lehenengo partaidea zera. Beraz, hartu lekua eta animo, hasi nahi duzunean. Oso ondo hasitzea. 2, ederki. 3. 4. Jesus, neska. Oida, punteria. 8 sartu dituzu, oso ondo dago, baina oran ikus dezagun ba, Xabierrek zer egiten duen. Xabier, zure txanda, jarri markan. Hartu zure lekua, eta nahi duzunean, Xabier. 1, 2, 3, oso ondo, Xabier. 5, zeharki aizea. 6, 7, oida punteria boten. 8, oso ondo. Beraz, guazen aurrera eta ikus ezagun gauzak nola geratu diren. Tira, ikusi duzu, Eiderrek 8 sartu ditu eta Xabierrek berriz 12. Beraz, gaurko irabazlea Xabier da, baina Eider ez da eskutxik etxera joango, berarentzako saria baitu. Ara, saria! Zorionak Eider, raketa hau zuretzako data. Eta Xabier, gure irabazleak txirrinda dotorea eramango du etxera. Zorionak motel! Tira, lagunok saria gozatzera goaz. Txirrindan buelta bat ematera, edabagian tenisea jolaztea, ez dakit, baino zeu egingo dugu. Gero arte! Guazen! Ia, Txirri, zenbat aldiz esan diat? 1000 aldiz, Mirri, 1000 aldiz. Atzo egon altxatu eta kaku zain usatu. Nola esan duk, ez diat ondo entzunea berriz? Atzo egon altxatu eta kaku zain usatu. Adarki! Ondo kostata baina ikasi duk azkenean, orain zuek denok nirekin batera, Atzo egon altxatu eta kaku zain usatu. Adarki! Orain badakizue, zein den Supermirri filosofo handiaren pentsamoldea. Ik nahi duen esango duk, Mirri, baina niri filosofo kaskarra izela iruditzen zaidak. Kaskarra izango nau, baina barregarria bai behin, Txiritan barregarria nauk, Barregarria nau, baina ez hainbeste, Melotio, popelak. Aizu, eta filosofatzen hasi garenez, nik ere galderatxo bat jarriko dizuet. Ea, zein da txirrirentzat, alegia, niretzat, munduko gauzarik garrantzitsuena? Horren kanpo la rosa izenez, Eusko Legebiltzarreko kontzert jaitzaten. Ez, motel, ez. Liburu potolo aspergarriak irakurtzea? Ez. Oso. Guri sekulako plastada ematea. Ez, entzun ondo. Lagun mordoa izatea inguruan. Hori da niretzat munduko gauzik garrantzitsuena. Lagunen itzala. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak usatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Xoriontsua adiskide baduena, benetan aberatsa baita. Zaintzazu landare txiki baten antzera, loratu
udaberrian. Eskuak lotu ta gogoak batu, elkarri heldu beldurrak uxatu. Ozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Eskuak lotu ta gogoak batu, elkarri heldu beldurrak uxatu. Ozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Beti gurekin lagunen itzala. Eskerrik asko. Zer da? Txoin. Ongi etorri! Arratzaldeon! Txo, arratzaldeon. Eskerrik asko. Txo, askari hartu aldeu, eo. Arratsaldeon. Galdera bat, betiko galdera, alegia. Magia pixkat ikusteko gobarekin? Bai, bueno, hasi aurretik, please moment, ingresan dioten bezala, segundo bat. Pari, Pepo, kaixo lagunak? Ze, gogoekin? Kaixo, zeuri zena? Amaia, pitxin bat laguntuko jazu? Etor zaitez, txalo goxo bat Amaia entzat. Oida! Hortxe jarriko za, etorri maitia. Oso ondo, Amaia, bertakua? Bai, antzokin jaioa, oso ondo. Oida, azkoitikoa. Oso ondo, Amaia, izena aldatu nahi duzu? Oain da garaia, ez? Beraz, Amaia, bostekoa. Oso ondo, Amaia, bueno, joku oso berezia ingo dugu. Ados, baino, Amaiari zerbait falta zaio. Ze falta zaio? Mozorro pitxin bat. Adi, Amaia, betxu, jarriko du, txapela jarriko du, baina, margolari gisa, Eta margolaria baldin bada, ze falta zaio? Artista, hoi da! Zer da? Pintzela! Hartu pintzela, esku batekin pintzela, besti horrela jarrita. Presto! Zerbait falta zaigu. Segundo bat, kaixo laguna, lagunduko jazu? Bai, lagundu! Venga, labra gora, oso ondo! Kontu, lasai. Hor, izina jarriko zaten, hoi da, hilera batein da. Impresionantia, Kaixo, zeuri izena? Iraitz, bostekoa. Izena? Endika, bota bostekoa, eta izena? Eneko. Eta zu? Pepe, ez, Inigo. Oso ondo, Inigo. Adi, 4 lagun ditugu. Eta bosgarrena, Amaia, margolari fina. Ados? Eta hemen zer dakagu? Kuadro bat. Adi, lagunak, zerbait falta zaigu. Zer da? Puzle bat, hemen barrun, boltsa barrun daude, 150 pieza puzle. Ados, bostak pieza bana hartuko dute. Eta gerokoa, baina orain, hilera bat, mesedez, hilera eta dantza pixkat ingo dugu. Igo musika, venga! Hoi da, venga deno! Altza porrue! Txaloa, mesedez! Hoi da, hau paskoti! Bat, nahi dezuna. Bat, altxa. Oso ondo. Bigarren pieza hartu, nahi dezuna. Bat bakarrik. Altxa. Hirugarren pieza, bat hartu. Oso ondo. Artista, oso ondo. Venga, beste bat hartu. Ze
Zenbat pieza? Lau, bat, bi, hiru, lau, eta Amaia bosgarrena mesedez, Amaia, bat, nahi duzun hartu. Bat, soilik. Ondo, altxa. Altxa pieza, altxa ipurdi, altxa porru, txaloa. Oida. Kaixo Inigo, lagunduko diazu? Venga, adi, venga, deno galtzan. Bat, bita, no daukagu? Mona Lisa. Inigo, zuzeu. Venga, lantzate. Ez, seguro. Inigo, atzetik mesedez, eta hemen txekarriko zara. Txaloa. Oida. Venga, zuzeu. Oida, razoia. Eza, ez du funtzionatzen. Bai, egarri, eta lamenia garri. Gaixo, behitu ze suelta da bilore, Oida. Esta. Eskerrik asko. Venga, lantzaten. Improvisatzen du. Ez, Amaia, txoi. Ez pieza, mesedez, sartzak. Eta dena lantzaten. Oida, razoia. Venga, Amaia, bat, bi eta... Hirugarrena, Amaia, txabeldu, gemendik etorri. Izkinak jarri, eta lagunak. Venga, altza borru. Oida, razoia, Inigo. Eskarrik asko, zoa. Etiga, eskarrik asko, pirata. Eskarrik asko, Amaia. Txala bera bat, Amaia eta. Eta zoa, metia. Haue dia, artistak, haue. Bueno, zeki, urren muerte, gora bihotza, kabor. Dindandon, Kakaipurdi doktorea, etorri lehen bailen zure bulegora. Kakaipurdi doktorea, dindandon. Ea noch zendatu behar dudan orain. Aga, zenbat jende, baina gaixo alzaudete guztiak. Ez? Eta orduan zer egiten duzu hemen? Itzagon, badaki zer gertatzen den. Umemoko sistrin batzuk zaretela hori ze gertatzen da. Melokotoiak, ze uste zenuten ba? Hiru baboli horiek bakean utziko nituela? Tururu, oraingoan engainatu egingo ditut. Xiringa handi bat sartuko diet ipurditik eta zorabiatuta utziko ditut. Txorri, morri eta txorobiton. Gorakatu zai! Berriro barreginten baduzue, zuei sartuko duzuet, xiringa. Nio, iso, badatoz labeso morroiek. Norbaitek zerbait esaten badu, mingaina moztuko diot, iso. Tira, mirri txiriton, etorri behingoz, etorri, beldurri gabe. Ez gaitu medikoaren gana eramango, ni pentsak. Tira, aski da. Begira, esan dizue komenigarria dela, noizpeinka medikoaren gana etortzea, gure osasuna nola dagoen jakikiteko, eta kitxo? Ni sasoi betean nago, astilleroko arraunlaria baino beto, begira. Nahikoa da, martxa honetan gaizki bukatuko dugulta, nahikoa da. Egia, mugitu egin duk. Tira, atorrona, ikusiko du nola ez den mugitzen, ator, urbildu, begira, geldi zego, begira. Jopena, txiribindon, guaxemak emendik, eskeletorrek sekulako perkak ematen txik. Agur! Kakatiolena, kalde egin dute. Ba, begira, ni hemen nagoenez aprobetxatuko dut, nire urteroko errebisioa egiteko.
Jakitxo. Zirri jauntzi eta gurgarria hortik dabil? Bai, hemen nago, kaixo. Sartu kontsultara. Zer moduz? Ondo. Non eseriko naiz? Hementxe, ezerri hortxe. Iepa! Ui, gizajoa, azei purdikoak duduzun. Baina lasai, ezerri kamila horretan. Kamilan. Makina honekin, zure biriken osasuna neurtuko dugu. Nahi duzunean. Putzekin? Bai. Ja, bat, bi, teiru. Ui, ez zaude bat ere ondo, Zergatik, zer gertatzen da ba? Ikusten puxika beltza, horrek esan nahi du zure birikak errabat pozoinduta daudela. Bai? Oi! Akabo arazoa. Ondo da, bigarren azterketa egingo dizut. Kabinara. Kabinera. Hemen eseriko nahi? Bai, hortxe, zerri hortxe. Konzentratu ondo, Bat, bi, aigo! Bok! Auguruko mina. Erditxora biatua nago. Lasai. Txerto honekin bere ala zendatuko zaitu. Ez aldit minik emango? Etzaga enterratu ere egingo. Makurtu. Gora, kakuzai! Txartako baziak! Lehengo harrapatu dut. Orain, zirribiton potoloaren txanda da. Babarun jale potolori, eraz engainatuko dut. Bai horixe, gora kakuzai. Dindandong, txiribiton turutaiolea, etorri lehen bailen kontsultara. Txiribiton turutaiolea, dindandong. 5, 4, 3, 2, 1. Ongi etorri, Morozko! Etorri! Oi! Labandu egin zait, barkatu. Tira, orain, ni eserriko naiz. Jarri aulkia. Ondo! Oi! Baina, hipopotamoa, alakoa, jar zaitez kamilan. Kamilara! Tira, esan, 30 mairu. Ez dute zer entzuten altuago? 30 mairu! Tira, aztak irten alakoa. Nik emango dizu zuri merezi duzun merienda. Tira, zure merienda. Orangoan bai, orangoan harrapatu zaitut.
Orain, hirugarrena falta zait bakarrik. Txantxangorri txiki hori. Eta laizter, nor izango da hemen errege nagusia? Kakusai! Gora Kakusai! Ding-dan-dong, mirri bihurriak, etorri lehen bailen kakaipurdi doktorearen gana. Kakaipurdi doktorearen gana. Ding-dan-dong. 5, 4, 3, 2, 1. Mediku patxiku. Ikusi aldituzu nire lagunak hemen inguruan, galdu intzizkiteta? Nik ez ditut ezagutu ere egiten zure lagunak. Aizu, ez duzu bat ere itxurra honik, Noski, troski, apenas lagune bakarrik utzi naute, bakarrik. Triste nago! Ez da hori. Gaur oso itxuzi ikusten zaitut eta uste dut Mirritxoflen sindromea daukazula. Mirritxoflen sindromea? Ai, ama, hasi azterketa egiten presto! Tira, lasai. Eserri hemen ondo, eta berreala hasiko gara. Eta ondo portatzen bazara, tartari zuretzat izango da. Oi, txe tarta preziosoa! Hasi eskar, txotxolipurdi! Egurakin, irekia hoa, eta esan, Ai, pariaso, madarikatua! Eza sabetu, nahi gabe izan da. Zure erreflexuak neurtuko ditu. Ai, ¿Habrás visto? Ai, usai txarra hau, esaguna gertatzen zait, Doktore Petralau, intxortako maltzurra alda. Jopilaz, txirri eta txibitan orkitu behar ditu korrika batean. Listo. Hau buruko mina, baina ze gertatu da hemen, Mirri? Ez, babolio, ez. Buru barruan ez daukak traktore bat. Doktore Salvatore hori, intxortako gaizto maltzurra da, deabru maltzur hori. Baina ondo neutralizatuta daukak, Mirri? Txiriton, behirazak ondo, guk oraindik ere lezio ederra mandartzio hau eta, Basa txirri, bizkor! Baina, nun daude baboli horrek? Nun daude baboli horrek? Hementxe gaude zikin oso eta zuk behar duzun medizina ekarri dugu gainera. Zer medizina? Gaixotasun guztiak sendatzen dituen formula magiko, Ura eta jabu jak, ura eta jabu jak!
hauek gure geltokian. Horrela, lasaitasuna nagusitzen denean, liskarri gabe, iskanbilari gabe, zalapartari gabe. Horrela gai. De masa mundiala! Hau da tramankuloa! Munduko makinazten lehendakari izendatuko naute! Pepitxo, favorez, ezin duzu bajo goitz egin, Bai noski! Ea, zer iruditzen zaizu? Pepitxo, atxa hortik! Tira neska, aklaratu zaitez. Lehenago geisteko, orain igotzeko, esan garbi, zer nahi duzun? Ahotsaren tonua gesteko esan dizut, Dezibelioak besterik ez. Tira nagusi, bukatu dira iruzurrak eta trampak. Aurrerantzean txarteli gabe datozenak ez dira trenean igoko eta susto galanta eramango dute. Eta zer egingo duzu? Zure argazkiren bat oparitu? Ez, sartu eskua. Zer? Zer? Eta orain, zer? Eta orain zer? Zer gertatzen da orain? Ba, ezberrez, zuk txartela hankazulako. Ederki, Pepitxo. Baina zer gertatuko litzateke, nik txartelik ez panu. Begiratu arretaz. Ergelazea gero ez, zure trampan erorizara, Deskuidatu egin naiz. Aizu, ala ere, garbi geratu da, mekanismoak ederki funtzionatzen duela. Zergatik ez duzu egiten, beste erakustalditxo bat? Zuk ze uste duzu? Tuntura naizela? Tira, Einstein, utzi asmakizunak alde batera, abiatzeko ordua iritsi data. Bai, gaurkoz bukatu dira Pepillo Astondoren exhibizioak. Kitxo! Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Barreginik bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara, barreginik bapo, guazen bai plazara, antxen egingo du, gogotik algara. Oraindikan mutilak, barretxo bat bota, bota beste bat, oraindikan bota. Oraindikan eskatxak, barretxo bat bota, bota beste bat, oraindikan bota, barreginikan bapo, guazen bai plazara, antxen egingo du, gogotik algara, barreginikan bapo, guazen bai plazara, antxen egingo du.